aocha.info. Dakizuen bezala, urrengo apirilaren bostean manifestazioa abortatzeko eskubidearen aldeko manifestazio nazional bat egongo da, bosterrietan golemetatik aterako da. Deialdia Euskal Herriko mugimendu feministak burutzen du. Hainbat atxikimendu jaso ditugu, 300 inguru. Euskal Herri mailatik jada autobus pilo bat antolatu dira ona etortzeko. Beraz, ezinbestekoa iruditzen zaigu apirilaren bostean Iruñeako kaleak hartzea eta gure leloak dioen modua, gure gorputza da, guk erabakitzen dugu ozen eta altu aldarrikatzea. Oso garrantzitsua da apirilaren bostean hemen izatea Gallardonen aurre proiektuari argi eta ozen ez dela aurrera aterako adierazteko. Deialdia oso garrantzitsua da Euskal Herriko jendarte guztiarentzat. Manifa oso alaia, koloretsua izango da, flashmufa berriro ere dantzatuko dugu, beraz hasien saiatzen denak zuen etxeetan, zuen elkarteetan eta taldeetan. Eta beno, ba, ea apirilaren bostean Iruñako kaleak hartzen ditugun eta ozen eta garbi esaten dugun gure gorputza dela, gure erabakia dela.